EH Bilduk esan du estatuaren indarkeriaren biktimen aitortza berandu datorrela. Administrazioa sustatutako ekitaldi publikoetan erabilera bakarreko plastikoi ateak itxi dizkion Nafarroak. Nafarroko 4 kirol ekitaldik 0 hondakineko neurriak hartuko dituzte udaberri hontan klima aldaketa arintzeko. Iruñako auzoen ia erdiek adinekoen sareak dituzte 75 urtetik gorako 28.752 personaren eskariak estaltzen dituzten ekimen horiek goraka doaz. Erdiz bizirik eguna eginen da bihar larunbat Elizondon egun osoko egitarauarekin. Berroetako 7. mendi maratoi erdia eginen dute igandean. Enplego zoriontsuago bat poema sorta aurkeztuko dute Inaute Lorrietak eta Inigo Astizek Elizondon igandean arratsaldeko 6. Laura Aznal EH Bilduk Nafarroko parlamentuan duen bozeramailak adierazi duenez eskuin muturrak edo funtzionario publikoek Nafarroan eragindako motivazio politikoko ekintzen 12 biktima aitortzea urrats positiboa da. Berandu dator eta ez da nahikoa, baina baloratu egin behar da adierazi du. Aznalek adierazi duenez asko pozten gara albiste honengatik eta errekonozimendu eta erreparazio batzordea poliziaren indarkeriaren biktimak aintzatesten hasi izana balioesten dugu.
Nafarroko gobernuak ekitaldi publikoi eta iraunkortasunari buruzko foru dekretu bat onartu du Landagarapeneko eta Ingurumeneko departamentuak egina. Hondakinen sorrera prebenitzeko eta ekitaldi publikoetan hoien kudeaketa eta ingurumen jasangarritasuna hobetzeko. Jose Maria Ierdi kontseilariak prentsaurrekoan adierazi duenez, dekretu hau aurrerapauso garrantzitsua da, zero hondakinen politikan. Kasu honetan, administrazio publikoek sustatutako ekitaldietan eta horren jardunak eredugarria izan behar du. Era berean, hondakinen kudeaketa egokia salbuespenik gabe sartu behar dela eta salbuespenezko edo jendetasunezko gertaeretan ere egin daitekela ulertzeko modu bada. Gainera, dekretu honen bidez, fenomeno garrantzitsu bati ere aurre egin behar zaio esaterako, sakabanatutako zaborrari, hau da inguruan abandonatuta geratzen denari nabarmendu du. Nafarroko gobernuak lurralde kohetsiorako departamentuaren bitartez eta Nafarroko hondakinen partzuergoarekin lankidetzan foru komunitatean egiten diren kirol ekitaldietan zero hondakin neurriak bultzatzen dituen proiektua aurkeztu du. Ekonomia zirkularra sustatzearen eta hondakinen sorrera murriztearen garrantziaz jabetuta eta jasangarritasunarekin eta ingurumenaren zaintzarekin konpromiso sendo hartuta. Foru gobernuak materialen berrerabilera sustatzeko neurriak jarri ditu martxan gizartearen esparru guztietan. Ekitaldien iraunkortasuna bermatzeko hartutako neurrien artean daude hondakinen prebentzioa paperaren murrizketa, ontzien minimizazioa, materialaren berrerabilpena, bereizketa eta sensibilizazio egokia, elikagaien alferrik galtzearen prebentzioa eta tokiko eta hurbileko produktuaren aldeko apustua. 2000 kirolari inguruk eta 200 voluntariok parte hartuko dute espero da. Zehazki hauek dira neurri iraunkor hauek izango dituzten kirol frogak. Gladiators Day apirilaren 20an Artaxoan, Rabiosa Race maiatzaren 25an Martillan, Rebekos Trail ekainaren 1an Gorraizen eta Santa Kara Gladius Race datorren udazkenean Santa Karan egitea aurreikusita dagoena. Hiriko auzoen erdiek dagoeneko Iruñeko udalak bultzatutako adinekoen sare bat daukate. Iturraman, Milagrosa Azpilagainan, Santa Maria la Realen, Txantrean, Zabalgunean eta Aldezarrean daude. Halere prozesu bat da. Atzo goizean Azpilagainan sare bat eratzeko aukera eztabaidatu dute eta une honetan Ermita gainean sare bat sortzen ari dira. Sare horiek 2022ko otsailean finkatzen hasi ziren. Donibaneko adinekoen aldeko itunaren ildoari jarraiki. Sareen planteamendua ez da zerbitzu berriak sortzea, baizik eta auzokideen behar orokorrak detektatzea, baita denbora tarte edo kokapen geografiko baten dauden gabezi zehatzak ere. Gero lehendik dauden baliabideak koordinatzeko horiek modu eraginkorrenean konpontze aldera. Hilabetean behin auzo bakoitzeko sareko entitatek, hau da gizarte, osasun eta voluntariotza zerbitzuak, komunitate polizia, eremuan dauden elkarteak, irisgarritasunaren eta inklusioaren aldeko erakundeak, kirol eta gizarte errezeta programa liburutegiak eta bar, informazioa eta proposamenak elkar trukatzeko biltzen dira. Iturramako eta Milagrosako saretan egin diren gabezien identifikazioaren adibide gisa, komunitate poliziarekin batera auzoren mapak egin ziren espazio publikoaren irisgarritasuna, zuloak, espaloiak, hiri altzariak eta auzoen dauden beste gabezi batzuk ezagutzeko. Aldezarrean eta Zabalgunean lantaldeak sortu ziren munduko kafea metodologiarekin beharrak detektatzeko eta lehentasunak identifikatzeko. Irtenbide zehatzen adibide gisa, belaunaldien arteko lantegi digitalak Txantrean Mariana Sanz Institutoarekin eta Basoko, Bigarren Hezkuntza Institutuko ikasleek, Iturramako adinekoekin landu zituztenak, WhatsAppa erabiltzen edo administrazio digitalarekin harremanak izaten laguntzeko. Era berean eta esparru hortan bertan, Pamplonistaseko voluntarioak ostegun goizetan San Franciscoko liburutegian adineko personak artatzen dituzte teknologia digitalari aurre egiteko dituzten zalantzetan. Erdizko proiektuaren kontra Iruñan egindako manifestazio jendetxoren urteurrenean Erdiz Bizirik plataformak egitarau berexia prestatu du Elizondon apirilaren 20irako. Goizeko 11etan Magnari kakazozketa eginen dute merkatuko zelaian eta aldi berean aurrendako tailerrak eginen dira eta pintxok erosteko aukera izanen da. Zozketako txartelak Baztango Legasako, Berako eta Iruñako hainbat ostatutako omertziotan daude salgai, €2 terditan.
Ordubitan bazkaria eginen dute merkatuko plazan eta 2 menu izanen dira hautatzeko, haragiarekin 18 eurotan eta vegetariano 14 eurotan. Bestak arratsaldean izanen du jarraipena, 5:30 poteoa eginen dute elektrotxarangokoekin eta 8:30 Bizpahiru Pelau taldearen kontzertu izanen da. Eguna bukatzeko DJ emanaldia izanen da 11:00 aintzinera. Afaltzeko bokatak ere salduko dituzte. Berroetako mendi elkarteak mendi laizterketa antolatu du aurten ere eta apirilaren 21 izanen da igandean goizeko 9:00 aurrera. Laizterketak 2 ibilbide izanen ditu, luzea eta motza. Luzea saioaraino doa eta 21 kilometroko luzera eta 1275 metroko desnibela ditu. Laburrak berriz 15 kilometro eta 737 metroko desnibela ditu. Irtera eta helmuga herrian egonen dira, goizeko 8:00 banatuko dituzte dorsalak eta 9:00 hasiko da laizterketa. Izen ematea zabali da herrikrosa.eus webgunean eta froga Nafarroko txapelketarako puntuagarria izanen da. Baztango kultur zerbitzuak antolatua Gabriel Arestiren enplego zoriontsuago bat kanta eta poemak aurkeztuko dituzte Inaute Elorrietak eta Inigo Astiz Nafarrak igandean, apirilaren 21 arratsaldeko 6 Arizkunenea kulturretxean. Euskal literaturaren izen handietako bada Gabriel Arestirena eta neurri gabea da hark egindako ekarpena. 11 bider irakurri diran haren poemak eta asko izan dira belaunaldiz belaunaldi haren testuak musikatzera jo duten musikariak ere. Baina hain ditugu ezagunak eta ikusiakaren testu eta abesti batzuk ezen tarteka jadanik ez baitugun zer esaten dugun ikusten ere. Eta paradoxikoki haren testuak irakurtzea eta haren kantak entzutea da arriskori saiesteko modurik ziurrena. Eta hori da, Inaute Elorri eta musikariak eta Inigo Astiz idazleak emanaldi hontan proposatzen dutena. Aresti irakurri eta aresti entzutea, haren poemak eta haren kantuak eskainiko dituzte hortarako euren ikuspegia ere aurkeztu.